Oraingoan ez du esana ze iruditzen ohikoarekin burutu. Altxatu eginda, alde egiteko asmoa balu bezala. Zutik dirau aitik gelaren erdian, lorategira ematen duen lehiadurari bizkarrez. Eta Juliak ezin dio aurpegia ikusi Martinen gana, liburu tegiaren angelura itzulia duelako. Besoak utzirik, gorputzetik zertxobait aldenduta, eskuak zabal iraundu une bat. Juliari, mirarien ama Virginia gomutara ekarri dion jarreran. Eta hausten hausartu ez den, eta Martinek errespetatu duen isilunearen ondoren berriro. Keinu bat eginez gero, haren atzetik joango nintzen. Luzea da osteko isilunea, merkantzia tren batean trikitraka hotzak aituan ematen duenaren antzekoa. Eta hitza berriz hartutakoan, ezin dut beste zertaz pentsatu dio. Etxipena indartzeko hain berea duen aieruaz, uretatik aterako balitz bezala burua astintzekoa, erakusten dioten sinetzeza aurpegiratzen diela. Ez da egia, sinesten dizugu, dio Juliak jarraitzeko akuliatuz. Eta bulta batez erregutan eduki ondoren, abiatu eginda atzera zuar narratiboaren izpiri galdu gabe, esanez, aeroportuko sarrera kontrolean ez zutela hurbiltzerik izan. Emakume urtetxu talde batek gizon erdian hartu eta turistek ohi dituzten galderez josi zutelako. Parean jartzeko konpondu omen zen, bilderro zeudelako, baina zoritxarrez kontrolean geldiarazi egin zuten eta remediorik gabe pasatu behar izan zuen garraio ualean ikusteko esperantzaz, baina alferrik itxaron zion bere puskak abandonatuak ziruditen maleten artean. Zenbait itxuli eman ondoren ere, senarraren babalore aurpegia ikusi zuen arte, atzamarra zut, airean zirkuluak egiten, pasatzen uzten ari zela jakinarazteko saioan.